kaixo haurtxoak. Arratsalde on denoi. Arratsalde. Mirrita Txiribiton, baina hauek aldira programan azaltzeko piura. Hemen gara nahiara. Baina esaten dizuet. Hau da programan azaltzeko piura. Lokulusken diago eta telebistari begira jarri gaituk, eta lotan iseko geratu gaituk. Beraz, zuek badakizue telebista pizten, baina ez itzaltzen, ezta? Izugarri gustatzen zaiguk, telebista piztuta lo egitea. Nik erakutsiko dizuet ba, nola ikusi behar den telebista. Klikla eta klakli! Klikla, klikla, piztu telebista. Klakli, klakli, telebista izadi. Klikla, klakli, nahi España. Bera gabe zinizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna. Libertikarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, giro eta dolore. Etxeko eta turista, xeraxo telebista. Klikla, klikla, piztu telebista. Klakli, klakli, telebista izadi. Klikla, klakli, nahi España. Bera gabe zinizi. Munduko hainbat kide, ezagutzeko kide. Herrialde urrunak, ohitura ezezagunak. Zenbat gerra ordea, zauribilta gozea. Bada bortxakeria eta xabarkeria. Klikla, klikla, piztu telebista. Klakli, klakli, telebista izadi. Klikla, klakli, nahi España. Bera gabe zinizi. Telea ikusteko, baina ez tontortzeko. Egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maiz amari irakurri. Programa honak hautatu eta ez hipnotizatu. Klikla, klikla, piztu telebista. Klakli, klakli, telebista izadi. Klikla, klakli, nahi España. Bera gabe zinizi. Klikla, klikla, piztu telebista. Klakli, klakli, telebista izadi. Klikla, klakli, nahi España. Bera gabe zinizi. Mirrita Txiribiton, esango aldidazue zer gertatzen den hemen. Gertatzen den, umeak ikusita baolako posatroxetak eta astu eginok. Baina, Txiribitonek zeukak, kulpa osoa babalo eta kakontzi horrek. Zer, bai, esaidak. Ez diat ulertzen. Esango didazue Mirrita Txiribiton zergatik zaudeten zue biok haserre? Hemen esok esaterik, hainbeste jenderen aurrean, mesedez, esaterik balgatu, baina zuen aurrean ez da kontatzeko moduko gauza, ez da kontatzeko moduko. Ez aidazue belarrira eta kitxo? Belarrira esaten, Bai. Esango dio belarrira? Bai, noski? Txabizka bat, Bai, ez aidak. Ez diate zer ulertzen, Txiribiton. Mirri, esango didak hemen zer gertatzen den? Esango dia ba, zuek ere ondo entzun, baina diskrepsio ziateko moduko gauza da. Begira, eskal ondoren, Badakit ze gertatu den bazkal ondoren. Beti gertatzen dena, noski. Hasi zaretela borrokan, zeine jandituen pastel gehiago, eta zeine gutxiago, eta betiko. Ez? Ez? Mirri, orduan zer gertatu da? Esango dia ba, eskal ondoren beti bezala zerara joan nauk. Badakit. Ohera joan zaretez, da? Siesta egitera, eta ohera iritsi, eta hartu dituzue almohadak, eta hasi zarete borrokan beti bezala almohadekin. Ez duke zer entenditzen, almohada borroka gero atxidiau. Zer?
Begira, ez dut ezer ulertzen, badakizue gauza bat, hemen txatxukeritan besterik ez gerelari. Hartzazu eskuak, emaizkiozu bata besteri eskuak, eta akabatu dira hemen zuen liskarrak. Kontxo! Txiribiton? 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 Mirri eta Txiribiton, baina mesere, zea azai dut hemen borrokan aur guztien aurrean. Portatu nean duzue. Txiribiton babu horren aduk kulpa osoa. Zer? Bazkalondoan diozue, uste dut ulertzen hasi naizela. Zuen istilu hori etzan komunean izango? Esango diet. Bazkalondoan, beti bezala, komunera joan nauk. Bai. Eta, handi 2 minutora korrega etorri Txiribiton ate joka, berak ere, gogoa basuela esan ez. Eta? Bitxezu ez, na? Eta zenbat denbora dukidu bazai? Komun kanpoan, 5 minutu edo. Gehiago? 5 edo 15 minutu. 15 minutu edo ordu erdia? Edo ordu erdia edo ordu bete bat edo. Ordu berdi, ordu bete? Baina aurtsuak zuek uste duzue pertsona bat euki daitekela komunetik kanpo zai ordu betean? Ez noski, Mirri, norbait komunean deika baldin badokak egin behar dena da, bukatu, papera hartu, garbitu, eta lehenbailen komuna utzi, kanpoan, libre, Txiribiton gizajoa. Bai, Txiribiton naska garribeketziak ipurdia garbitzeko ere estirik eman. Zer diok, Mirri? Ordu bete komunean pasata ipurdia garbitu gabe atera izela? Txerri bat aizi, Mirri, Txiribiton ez da egiten ibezelakoa, txerri bat aizi, Mirri. Amai, Bai. Txerrian aizela, Txiribiton bai txerrien familikoa dela, basurren familikoa. Baldakizu ezin duen. Zer? Atean joka, eta eskenean atea puskatu egin du. Puskatu? Bai, sartu da, eta bainu ontzean, baineran egin du. Ai, ama, baineran egin aldukirea, Txiribiton. Zaudete pixka batean, Mirri eta Txiribiton. Kakontzi, itxusi, potolo, mabolio. Mirri eta Txiribiton akabo zuen problemak, hemendik aurrera. Behar baldin baduzue, komunean laster ibili behar baduzue, ona nire regaloa. Oriñal bana! Kinkirrinerako artistak txikiak dira gorputzez, baina ez talentuz. Ni bezalakoak, txikitxoak, baina kategorizkoak. Eta ez kinkirrinera atozena bakarrik. Begira zizue, gaur publiko artean ez ditagotera etorri direnak, zein ederrak diren eta ze ondo jantzita etorri diren. Nolako moxorrota disfrazet jantzi, politak, apatxeak, xorginak, mosketeroak, bailasoak, txanogorritxoak. Txanogorritxoak, mexikarrak, piratak, zorroak. Maitere politeta ederra da. Nondik zatoz? Donostiatik. Donostiatik. Zein neska politia den. Zenbat urte dituzu? 5. Eta ikastolara joaten zera, noski? Bai. Nola du izena zure andereinok? Maripaz. Eta zemuzkoa da Maripaz? Txintxoa. Txintxoa da. Zer erakusten dizue Maripazek ikastolan? Zer egiten? Gauzak. Gauzak. Eta orain kantatu behar diguzun kantu hori, nork erakutsi dizu? Ez dakit.
Amoinak erakutsi dizu? Ez. Nola izena du zure amoinak? Nola izena du amoinak? Amoina. Amoina baina beste zerbait, ez? Amoina bakarrik? Ez. Nola izena du? Amoina germana. Amoina germana, beira, ze... Txintxua da amoina germana? Bai. Bai, noski, amoina guztiak dira txintxuak, ez da? Bueno, orain amoinak alde batera utzi, eta kantuan hasiko gara, bai? Oazen bada kantatzera, musikariak? Maian daukazun janari hori, zergatik jan ez duzu. Bero-beroa dago, bero-beroa dago, bero-beroa dago, bero-beroa dago, maian daukazun janari hori, zergatik jan ez duzu. Gazi-gazia dago, gazi-gazia dago, gazi-gazia dago, gazi-gazia dago. Maian daukazun janari hori, zergatik jan ez duzu. Tripako minez nago, tripako minez nago, tripako minez nago, tripako minez nago. Maian daukazun janari hori, zergatik jan ez duzu. Loguretuta nago, loguretuta nago, loguretuta Nolako opari polita ekarriko dion txiribitonek Maiteri. Guazen, Maite! Eta orain zuen begien gozamenerako, Idoia Guerrero neskatila paregabea. Idoiak nahi nuke haunditan dendari izan eta animalia denda euki. Zergatik? Zergatik asko gustatzen zaitelako. Zer gustatzen zaizu, denda eukitzea o animaliak eukitzea? Ba, dena eta txakurrak eta... Eta orduan, mesede bat egin gauzeridak, Txiribiton denda hortan salduko zenuke? Ez dakit. Igual, txiribiton sartzeko modu bokaiolarik ez zenuke aurkituko. Zu uste zu inork erosiko lukela txiribiton? Ba, ez dakit. Merke jarri izkero, kasu. Eta zu gainera ikasi egiten alduzu. Ikasi egiten alduzu. Bai. Eta zer ikasten duzu. Ba, matematikak, Bai? Zatikiak? eh? Zatikiak zer ikasten duzu. Landareak, Landariak hori iso polita. eta ere, Kantarik ez duzu ikasten? ba bai. Jakina, gaur kanta bat egin behar digu eta... Baina kanta geixo urteroa da. Lonago, izen pura dauka kanta horrek, eta hemen ondo esna. Etorri zaigu Idoia. Ja, kanta geixo urterorik kantatzen hasi. Lotan nago, begiak itxita. Lotan nago, begiak itxita. Rin eta rin, ezin lorik egin. Rin eta rin, ezin lorik egin. Ez natu naiz,
Eta hemen dator, txiribiton esna, pijama eta guztiz eta regaliaz. Larraitz neska hundia denez, mikroa beren neurrian jarri behar zaio. Hola ondo daukazu? Nongo azara Larraitz? Donibanekoa. Donibane ze Donibane? Lointzun. Donibane Loitzun. Euskal Herrian bat baino gehiago ditugu, baina Donibane Loitzun bezalako herriak gutxi, ezta? Esplikatu iguzu nolakoa den Donibane Loitzun. Polita eta... Zergatik da polita? Zergatik nire herria delakatzen. Ba, noski baina. Zer du esate baterako? Badu ibaia? Ibaia badu? Bai, badu ibaia? Zer gehiago du? Kaia, itxasoa, zugaitzak. Ondartza. Eta Larraitz bezalako neska politak ere bai, ez da? Bai ala ez? Bai, bertako azera, eta? Ze ikastolara joaten zera Larraitz? Angiot baita. Nola esan duzu? Angiot baita. Bai, hango eskola joaten zera. Eta zer moduz pasatzen duzu, ondo? Bai. Zer egiten duzu de klasea? Pues... Bagabiga... Eta... Denetik. Bai. Eta ondo pasatzen duzu? Eta horrein eskaini behar diguzun kantua, nork erakutsi dizu? Pues... Andereñoak. Andereñoak. Oso kantu polita da. Poeta handi baten Xabier Leteren kantu polit bat da, ez da? Hasiko gera kantuan? Bai. Ea musikariak, guazen aurrera. Astun eta gogorra, txiribitonek ekarreko dizun saria. Gogorra ez, astuna eta bikaina baizik. Txalo ondo egiten duzue eta txalo politak egiten dizkio zuen oski kinkirrinaren azaltzen direnei, baina ez zuen indarra kontan agurtu. Jarriz ere beharko dituzu eta jolasean ibiltzeko. Jolasean, ze arraio! Ze arraio ikasten baino nahiago. Ze arraio, jakina, jolasean hobeto, ez da, Eta, uda hemen txegertu daukagunez, zenolako jolasean behar den? Ez dugu negu jolasik ingo, ez da, uda jolasean behar dugu. Eta uda datorrenez, igeriketan ikasi behar da, eta hori izango da gaurko jolasa, Jolas bustia. Zenbat igeriketa klase dauden, lagun hauek, lagunduko digute, adizkide hauek, eta zuek ere egintzazu egon ikasteko. Lehendabizeko igeriketa klasea da, kroll deitzen dena. Ea nola egiten duzuen, kroll?
estiloa izango da, igelarena. Badakizue nola den igelarena, holatxe. Hirugarren klaseengo dugu orain. Hau karramarroarena deitzen da. Bakizue zergatik, karramarroa bezala atzera ibiltzen delako, horra ibiltzen da. Ja, nola egiten duzuen? Ze ondo ibiliko zareten, aurtengo udan, ondartzan, edo pixinan. Azkeneko igerik eta estiloa badakizu zein den, ez duzuen oso saila da, txelbitoneko ondo egiten du, naiz eta ez den beren tamainoko animalia. Tximeletarena, edo ingumarena, edo pilinpausarena, Ea nola egiten dugun estilo hori? Denon berezu duzue, izan, sudurdun tximeletak oso ondo induzuelako, eta zuek beti kontutan hartu, hola zean zeharraio, ikasten baino nahiago. Hola zean zeharraio, ikasten baino nahiago. Hola espolita mirrirena, ez da? Kirola zen, baina guk egingo duguna kirola ez, guk kontzertu bat eskainiko dizuegu. Kontzertu bat zerekin, gure gorputzarekin bakarrik. Kriskitinekin, ea nola egiten ditugun kriskitinak? Ea ozenago, hori da. Hortarako 4 laguntzaile ditut. Batez ere 4, beste guztiak ere laguntzaile zerate, baina hauek aproposagoak. Izena? Aitor. Aitor? Mikel. Egoi. Igor. 4 lagun hauek horretaz gain txistu egiten ere badakite. Ea nola egiten dugun txistu denok? Hori da. Beraz, txistuakin eta kriskitinekin bailazoen gure kantu bat eskainiko dizuegu. Paristik natorren, baina bakarrik ez. Laguntzaile izango dugu gure orkesta! Aizue, ez aldugu ondo egin? Ondo ez da, denuntza sudurrik ez ditudanez, nire laguntzaile horitzat ditzat bai, hartu bakoitzak sudur bana. Jarri eta begira, badakizue beste jolas bat. Beti bezala, jolasean zeharraio, ikasten baino nahiago. Beste jolas bat gure beti espezialak. Hemen atzean dauden hau, bakizu zer diren, traineruak. Ez du ematen horrela, ez du ematen, baina jolas daiteke, estropadetara. Pixka bat burua jartzea da, oain udan ere, iaten dira. Estropadak, eseri irurrean, eta, halako txip bat jartzen bauzu buruan, berala ese pentsatu buzue, hemen, 2 traineru daudela. Eta txiliton eta biok garela, patroiak, baina moda berrikoa ganez, atzean jartzen gara. Prestaudete abiatzeko? Bai, baina nahi nuke hoxa bat, estropada honetan, zuen laguntzea, arraulariei animo ematen zenez. Lagunduko bat juzue? Ea ba, prest gaudea. Prest, ea ba, 1, 2, tarrau! Yeah!
Horregatik ez dago dudarik, oso traileru politak antolatu ditugu. Horretxegatik, sudurra merezi dut. Txoin, nahikoa. Orain egingo dugu, itxura aldaketa bat. Nahiko bustita gaude, hainbesti bitigaren ez itxasoan, eta egingo dugu lehorreko gauza bat. Ikusiko duzue, ze marabella. Bat diteru izatean hauek bilakatuko dira lehorrekoa beretxo bat, ezta? 100 zango bat. 1, 2, eta 3, buelta! Hola, se hace a rayo y que esté mañana ya. Ikustekoa da Euskal Herrian zein errotuak dauden zezenaren inguruko festak. Bai, niri ere izugarri gustatzen zeirak zezen zuzkoan. Nindoan hortazari mirri, zezenekin, benetako zezenekin egiten direnak baizik. Baiona, Iruña, Bilbo, Gasteiz eta Euskal Herriko hainbat eta hainbat herri txikietako zezen plazetan. Salvajes! Zezen ederroi egiten dizkieten astakeriak, oien bai animaliak. Oso festa tristeak izaten dituz. Baina nola izango dira zezenketa festa tristeak? Halako jantzi distiratsuak, hainbeste kolore, soinua zer esanik ez. Jendea pozez gainezka joaten da zezenketak ikustera. Bai, niri izan ziatek Iruñan entierro handiak egiten direla, eta niri zaizkiak entierroa gustatzen. Entierroak ez, mirri, entzierroak! Eta gainera zezen festaren inguruan artea loratu da. Kuadro bikainak, eskultura, musika... Bai, tatxun, eta ole! Torero izateko eta ez bezalako toreatzailea ausardia behar da. Beldurrak ez du lekurik, mirri? Balde, kurro! Ikabatakik torero beldurti guztiek zezena plazara ateratzen ikusi orduko zer esaten duten. Zer esaten dute ba? Zelako morlako pako! Txiribitan? Hemen gaude, hemen ditugu paseotxoa egin ondoren, faena egiteko erabat prest nire kuadrilla, zezentzale kuadrilla. Eta izenak, esan? Maialen Ajeito Zurain. Jon Arzabalaga Ibarzabal. Amaia Arzabalaga Ozkorta. Eta zezentzale izateaz gain musikazale direnez bira ze ondo erantzuten dioten gure kantuari. Zer eskatzen du herriak? Zezen festak bai. Bueno, zuek ojos basabiltzate, abe, zezenak harrapatzen zaituzten, Zezenak ez, baina nire lagun hauen arrazoiak, bai, oso arrazoimendu handikoa direlako hilo lagun hauek. Esan zuen izenak. Mikel Prieto Goenaga. Noamen Rodríguez Muñoz. Aitzi Berazko de Azuzko. Eta, haue musika xaleak bai, baina paso doble xaleak, Horretxeatik, gure oiua da, zer eskatzen du herriak, zezen festarik ez. Hori da razoia. Hasi deila nahi duena. Azizketan.
Gure herrian zezenik gabe ez dago jairik, zezena dira gure herrian garrantzitsuenak eta beraiekin joaten da jende gehien. Bai, baina mutrikun badaude beste herri kirol batzuk. Adibidez, txingak, sokamturra eta beste gauza asko. Baina plazan ere hil egin behar dute eta gu horren kontra gaude. Baina baserritarrek horretarako hasten ditu zezenak. Baina zezenak ez duten nahi aurra hiltzea obligatu egiten ditu. Baina beste animali batzuk ere badaude guk hiltzen ditugunak eta gero jateko geuk. Baina zezenai ere txaste egin behar dituzte okelan da hola, espatak eta. Baina edozein animaliak ere sufritu egiten du hiltzerakoan. Bai, animaliak ere sufritu egiten dituzte, baina zezenak ere bai. Zer, beste arrazoirik ez? Dena sufritzen dute, hori ez da zezenen kontua bakarrik. Baina beste animali batzuk ere hil egiten dute gu jateko. Baina beste animali batzuk prestatuta daude hiltzeko eta zezenak ere prestatuta daude hiltzeko eta orduan gu jan dezakegu. Baina zezenak ez dute nahi eurak hiltzea. Beste animalia edozeinek ere ez du nahi bera hiltzea. Baina zuek ondo pasatzen duzu ez zenekin, ez da? Hori, garbi asko gelditu da. Guk torea zalegeran ez toreatzen jakin dugu, ez da? Bai noski, guk irabazi dugu. Begira, gure taldea, zezenak toreatzen aurka egon arren, sekulako pasak eman dizkizuegu, ez da? Zer eskatzen du herriak? Zer eskatzen du herriak? Baina, zer duko orain txuribiton? Zer? Beti, gauza arraroak asmatzen ibiltzen duk. Orain izaten ziak, bere gozokiak lapurtu izkioa dala. Eta ze, hil lapurtu aldizkiok? Esan, segurazki, Maritxuk lapurtuko zizkion, hain gozo sale denez, Maritxuk lapurtuko zizkion. Begira, ezpada ere, Maritxuren kanta egingo dugu, ea bitartean gozokiak azaltzen diren. Maritxu! Maritxu, Maritxu, goxo xale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatea, arratsalderdian goipetxu. Amata izparitzat porro saldata, zer horrek edaritzat buju. Maritxu, goxo xale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Txori bate kantatzen du aritzadar gainean, bera ez dela ezkonduko aurtengo da ezkenean, gari harto zekaleak merkez diren artean. Maritxu, goxo sale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, nora zoaz eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badexu etorri. Iturrian zer dago? Ardo txotxuria. Bioke dango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenean, goza sentitu zen den bere barrenean. Bartolo ere dut atsegin hartutzen, urrebila noan ean bana xulagutzen. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Ara, azkenen azaldu aldira gozokiak. Jakina, Maritxuren kanta egin eta bera, danak azaldu dira. Eta gainera, txibiton, gainera, esazitun tokerietan, ez daukak keskatzeko motiborik bat ere gainera. Laizter, pentsatu dugunarekin, nahi añadi irun lortuko diagu gozokiak erosteko. Aizu, eta nola lortuko duzue bainbeste diru?
Txapelketa bat irabazi behar dugulako, aurresku txapelketa! Baina Mirri eta Txiribiton erotu egin altzarete edo zer? Pose zeri gaituk erotzen, pose zeri gaituk erotzen, sekulako berri ona, sekarkigu. Berri ona, ze? Txiribiton zoologikoan gorilaren egiteko hartu dutela, ala? Hori baina oraindik asko sobea. Datorren igandetik aurrera, ez diago inoiz gehiago, pagarik eskatuko. Zergatik? Aberatsak izango garelako! Aberatsak izango garelako! Ez, gero, Txiribitoen da bio. Irakurri. Euskal Herriko aurrezku txapelketa. 100.000 pesetako saria aurkeztu eta irabazleak izango gaituk. Txiribiton! Baina, ez dira benetakoak eta Mirri eta Txiribiton. Zuek aurrezku txapelketa irabazteko beste partaide guztiak errenak izan beharko dute. Tira, zoazte beste bati harpagotzera, ez neri? Galbitxegok, inbidiak akabatzen nagoela, txik. Guk irabaze ingo diagu, eta ik, jajai. Txiribiton, guaxemak, prestakizunak egitera. Hauek irabazteko moduko bakarra, alper txapelketa. Aurrezkolari txapelketa. Ina aurkeztuko banitz sikiera? Aurkeztu egingo nahi, ze arraio. Eta ez diote inori esango. Aurrezko txapelketa? Bai, bertan parte hartzeko deitzen dizut. Bai. Izena, Txirri. Izena, Txirri, bai. Bai, badakit, bai. Irakurri dut, egunkarian irakurri dut, bai. Eskerrik asko. Agur, eskerrik, agur. Kaixo, norekin ari nintzen? Txirruskarekin ari nintzen. Esan diondola aurrezku txapelketan parte hartu behar duzuen, eta zenolako algarak egin dituen. Bai eta txirruska, ase bialuska. Gu txapelunak izango gaituk, eta zuek inbidiari besterik ez duzue pasako. Zer? Zuek ikustera joangoten nahi zen? Ez dakit, ez dut uste txirruskarekin gelditu baneiz dantzaleku batetara joateko. Dantzaleku batera txirruskarekin, Txirri, ikusi eta ikasi dantza ondo nola egiten den. Txiriton, musika. Barkatu, Txiribiton, baina ikusi diat hori ipurdia tentagarria borobila, eta eskapo itxiak hanka bakarrik.
Ikin beraldu bakarrik. Oi, jopelaz, suhiltzaile jabizetu barko ziuk. Musika jarriko jet? Bat, bi eta rau. Baina nori ikasi du dantza modu hori. Hori ez du gaur eskua, hori du baleskua. Mirri, ez dauka batera arrazoirik, Txiribitonek egin duena hori dantza fina eta ondo egina da. Eta seguru jenderi asko eta asko gustatuko zaiola. Nola irabaziko dugu txapelketa, horrelako sosokeriak eginda. Mirri, hori ez da zozokeria, ez da gutxiago ere, hori dantza modernoa da. Eta egun, hori gustatzen zaio jendari, eta ziur horrekin txapelketa irabazi ahal izango duzuela. Hontxo, txirrik nahi gabe hori bai, baina behin batez ez dik erabateko babukeria esan. Egin behar diagu, aurrezko modernua. Eta horrela saria guretzak. Bai txiriton, musika! Benetan ondo egin duzue, baina akas bat ikusten diot, zuen jazkera ez dala behar bezain modernoa. Gaurkoagoa behar duzue, lehiaketan benetan ondo ateratzeko. Txirri, itxoi, oraintxe itzuliko gaitu. Txiriton, horre! Zerako algarak egin behar ditudan nipi hauekin. Eta batez ere, konturatzen direnean, ni izan naizela garaile. Txirri, orain zer? Orain bai, Mirri eta Txibito, orain bai modernoak zaudetela. Dudarik gabe zuek izango zerate txapeldunak. Txiriton, onenak gaituk. Oso ondo. Orain bai zuen jazkera epailei izugarri gustatuko zaiela Mirri eta Txiribiton. Bikain zaudete. Ergi. Arilla. Agur. Erte. Nolako algarak egingo ditugun Mirri eta Txiribitonekin. Eta orain bai seguru ni izango naizela txapelketan garaile. Eta bakarrik nagoenez, ensaio txiki bat egin beharko nuke. Txirri, inbidiari sortu aldiago. Hago isili Mirrita da izak ambulantzia bat. Maitxo Hanka puskatu dudala uste dut eta. Mirri! Berriro. Txirri, grabea du, grabea. Lasai, Txiribiton, ambulantziaren bat! Txirri, lasai egon aiteke. Hemen xeok, ambulantzia... Izajoak. Horako figurekin eta dantza xelebroiek eginaz, seguru azkenekoak elitu direla. Eta ni nahiz erruduna.
Txiribiton nolako tratua jaso duzue? Tratua, sari handi bat eman ziute. Eta hau pentsatu diagu, gure irakaslea izan aizenez, hiri erregalatzea. Ara, hemen sobretxo bat dago gainera? Sobretxoa. Kontxo, Txiribiton? Hau dirua duk? Dantzariri xelebreenentzako saria 25.000 peseta, Txiribiton, honekin zenbat merienda indezakegun. Txapeldunak! Aizue, baina sari hortatik zati bat niretzat izango da, ez da? Bai, noski, Txirri. Iretzat, xatirik haundina. Txiribiton, Txirrientzat, kalabaza! Amaitzekotan! Bai, baina, Mirrin, Txiribiton non sartu da? Txiribiton? Begira, hemen xetorrek. Ui! Xe trastea prestatu duen. Txiribiton. Baina, zer da hau? Jakina, batxekiat. Beti Altzapelipe, geu kantatzen dugunez, gaur berak eman nahi dio axera Altzapeliperi. Egin dezala, ba? Bai, kontzertu inbiarruk, kontzertua. Ja. Sepolitxein duen, berriz egiteko eskatuko diogu, berriz egiteko? Bai, nahi duzu berriz egitea? Bai, ea bat Txiribiton. Errepetizion. Txiribiton, artista nagusia! Altza Felipe Trulalai, Altza Felipe Trulalai Altza Felipe Trulalai Altza Felipe Trulalai